Hil arte bizi elkarrizketetara. Gaurkoan doluari buruz arituko gara, eta dolua oso zabala izan da, podcast oso bat beharko luke kapitulo pila batekin berari buruz, ertz batetik helduko diogu. Dolua berez prozesu naturala da, ez da gaixotasun bat, eta nire ustez maitasunarekin dauka zerikusia. Maitatzen dugulako min hartzen dugu, norbait hiltzen denean, ni beti heriotzari buruzari naiz, dolua zabalagoa dala jakinda ere, baina maitasuna dauka erdigunean. Eta sinistuta, dakitenek ere horrela esango dutelakoan, berezko baliabideak ditugula dolu hori gainditzeko, egiteko, zeharkatzeko, baina batzuetan hainbat arrazoi gaitik laguntasuna behar izaten dela. Dolu horretan egin alizateko aurrera. Psikologian asko garatu dira doluan lantzeko metodologiak. Asko. Lehenagotik egiten ziren metodoak garatu dira modu niretzako harrigarrian, eta oso efektiboak dira. Gaur eguneko merkatu kapitalista honetan oso efektiboa dira, denbora gutxian lortu aldugu laguntza, eta irten ez egin, ez da irtetzea, egitea dolua, Hori esaten dut, ze kulturalki pixkat orain aldatu da, baina gure aurreko generazioek egin dute, doluak egin dituzte beraien kabuz. Itsasoan hil dira, jaiotzan hil dira, gerran hil dira, gaixotasunarekin hil dira, hainbat hildako izan dituzte gure aurrekoek, eta beraien kabuz egin dute dolua. Ordan hor beti, orain izango nuke gutxiago, baina orain arte beti izan, hori psikologoaren gana, zertarako, doluan laguntza eskatu, hori egiten da. Norberak egin behar du. Baina, nire ustez, behar danean, batez ere, denbora pasatu eta aurrerutzik ez dugunean egiten eta bizitzara ez garenean lotzen, minak gogortu eta txikitu egiten gaituenean, denbora pasatu arren, laguntza eskatu behar dela uste dut. Eta laguntza hori ez da bakarrik dolu hori, min hori ondo izteko eta maitasuna berriro berreskuratu ez da, baina berregin edo beste leku baten kokatu, ez da hildan pertsona horrekiko maitasun hori, da etorkizunean ere dolu hori ez errepikatzeko, gaizki izten diren doluak, gero agertzen dira beste arazo bat edo min bat agertzen diranean, eta batez ere bigarren puntua esango nuke da, doluan gaudenean, bigun gaude, eta aukera handia da askunde personala egiteko. Orduan, behar denean, laguntza eskatzeak, nahi du esan, doluan lagunduko digutela, baina baita ere hazien goarela. Ez beti, baina aukera on bat da dolua, bere txarrean. Orduan esandakoa, dolua gai zabala da, eta orain 30-40 minutu honetan, gai txikitsu bat, doluaren barruan dagoen gai txikitsu bati helduko diogu, eta nire ustez garrantzitsua dan gorputza, doluak gorputzean izan dezaken eragina edo sortu aldituen seinaleak, somatizazioak. Aurreko elkarrezketan, Julen Etxegaraik aipatzen zuen, bere esperientzia nola dolu gogor baten sartu zen, gertatu zirenak gaitik, eta gorputzean ze agertu zen, Orduan, gai honetan, argia egiteko, hemen gaude Donostian, Bidegin elkartean, eta Izaskun Andonegi daukagu gurekin, doluan aditua da, IPIR metodologian espezialista da, eta Bidegin elkartea sortu zuen doluan daudenei laguntzeko. Izaskun, eskerrik asko, atiak ireki denpora tarte bat egiteko, zebadakit tope zabiltzala, orduan benetan eskertzekoa. Zuri nire plazer bat, gustora, hemen, oso. Izaskun irtzako oso berezia da, heriotzaren gaia irikizitzaidanean berageren gana joan nintzen aholku eski, zer da hau, zer da heriotza, zer da. Goratzen naiz ni oraindik kokatu ere ez nintzala egiten, da zuk behiratzen nitala, oso respetu askorekin, baina hau zetan eta da bila. Azkenean forma eman diot, nire irekidura horri, eta hemen gaude. Ederra. Lako ibilbidea eginda. Ederra nere. Bakoitzak, berezia dan bizitza, genialidade honetan. Eta Izaskun hor dolua, oso aditua zara, galdetu nahi dizut zuretzako dolua zer dan. Nik esan dakotik aparte, zuia hainbesteko ibilbidea duzun hori zer da zutzako dolua? Giza esperientziarik handiena, esango nuke.
Bai, alako gehiegi esan gabe, baino dena esan da. Bai, eriotza baten aurrean kasontan, horretaz, gizakiok bizi dezakegun esperientzi nagusiena, esango nuke, mingarriena, eta aldi batean ere bai, arraroa da, hau esatea, baino maitagarriena, gure buruarekin, batez ere, bai bilbide hau konsientea egiteko. Eta azteko esan dezun bezala, ez da? Bai. Zuk hori esperientziatik esaten duzu, guztiz? Bai, esperientzia pertsonalatik eta egunero, ez? Hemen, harrera egiten duten jendeai, min horrekin dator, eta maitasun horrekin, baina min izugarri, handiakin. Bai, eta ikusten dut zoragarria da, altartzen dutenean, da zoragarria. Ni beti irudikatzen ditutalako egala handikin, alde egiten, eta zoragarria da horren lekukoa izatia, bai. Nola, ni beraiek hitz egiten dute zulo batean daudela. Ni hitz egiten dut tunel ilun batean. Zeren horrek ere perspektiba aldatzen du, ezta? Bai, ibilbidea, esan dezu egin behar dela, ezta? Ibilbidea dela. Eta hortikan ikustea irtetzen dianean, zanolako aldaketa, eta bai, eske da aldaketa handi bat, aldaketa azkundea, eraldatze prozesu bat, ez? Eta horrek niri beti emozionatzen hau, eta gogorazten hau, zer nolako baliabideak ditugu gure barnean, ez? Gure osotasunean, ez? Jakin gabe askotan, baina hor dago, ez da kanpotikan etortzen. Naiz eta lagundu eta laguntza eskatu, bai, eta gu hor prozesuan laguntzea, baina da laguntzea ondoan egotea. Eta norberak konektatu egiten dugunean baliabide horiekin, azkundea oso potentea izaten da. Bai. Eta horren lekukoa izatea, gogorazten dit, izaskon gogoratu hau. Bai. Zeona. Normalean dolua besteen minak ikaratu egiten gaitu, ez da? Jende asko egoten da hori horren iesi, ez da? Da ze derra da zu ondoan egoten zarela, zu horretara dedikatzen zara, da kontatzea horrela, deskribatzea dolua olako mina, baina aukera, askunde eta bizitzaren, esan dituzun hitzak ederrak. Bai, hola da, ere, ez da romantizatu behar, ez da ere, hau esaten dudanean benetan horrela dalako, daukagulako gaitasun hori. Astu egiten zaigu, baina honeaino etorrita ere, ni denik esaten diet, zerbaitek lagundu zaitu oain honeaino iristeko. Eta orduan, batean alako, babesak berak ere lagundu egiten gaituzte. Ez, babesak, minari babestea, behar dugu mina trauma edo oso handia danean, norberak dauken bere mina eta hori oso zilegizkoa da, dan bezala dala ere, bai? Eta aurre egiteko babestu beharria. Bai, igual ezin zea joan toki konkretu batetikan, edo janari konkretuka jan, edo musika konkretu bat entzun, edo norbaitekin egon, edo hitzein, edo, eguneroko ekintzak, bai, egunerokoak, ez? Eta babesoiek jakintsuak dira. Zeren kanpora sentitzen dugu mehatxua handiegia denez, gu geu, beste engean, nolabait, batzutan koste handia dauka eta koste txarra, eta ere bai, kontrasana ematen du, baina gure alde daude. Zeren kanpoan dagoen mehatxua handiegia da, eta ni nire buruari naiz eta kalte egin, mehatxua txikiagoa da. Eta horre ez nago balidatzen hori, baina bai konturatzia babesak jakintsuak diala, gure alde daudela. Hori da. Zuentzun da, ari piloa daude galdetzeko eta egiteko bidea, esan duzun esaldietatik, hiru lau ari eta aldira eta doluari buruz hitz egiten jarraitu. Baina, gorputzaren ideiarekin,
Eta hor, hasi aurretik, ipir, esan dut, ipirren espezialista, zara, hor, Alba Paias, eta zer da ipir metodologia? Bueno, Alba Paiasek martxan jarritako instituto, ipir dira institutuko hitzak, Instituto Psikoterapia Integratibo Relazional, bai? Eta muina justamente hortan datza, ointxe esan dudan hortan. Metodologia honetan, ez dugu etapataz hitz egiten, baizik eta dimensiotaz, norberak, momentu konkretu batean badagolako dimensio batean, hau da babesean, edo integratzen prozesua, edo impactoan, trauman, edo azkunde horretan, bale? Eta muina da gure babesak errespetatzea. Beste psikoterapia modeloak zuntxitu egiten dituzte, askotan. Abordaia ere egiten dalako goitikan bera esaten dugula. Ez da, garunetik gorputzera. Eta guk egiten dugu aldrebez, gorputzetik garunera. Osa, betikan gora. Da alako metodologia bat, nun, jakinduri hori gorputzean dagoela. Lehenengo atea, bezala. Eta horrekin lotuta dauden, babes guztiak errespetatzen eta balidatu. Eta lehenengo gauza da balidatzea hori. Eta horren arira, pertsona kontzientzia hori hartzen duenean, funtzioa ere ematen dio, kontzienteagoa egiten du, zeren garo, gorputzan dagoen jakinduri hori guretzako oso inkontzientea da, ez dago gure garuna alde primitibo horretan, bai? Bueno, horrela esaten dut, bai? Ez da garuna razionalean, baizik eta, ez? Gugu ez geha konturatzen, baina gorputza, bai. Eta, hori, esaten duanean lanketa betikan gora, horrek esan nahi du, bale? Erreta jartzea hortan, eta gero pixkanaka juten zea kontzienteagoa egiten, funtzio bat ematen, babes horri edo azaltzen dan horri, eta ordun etortzen dira hitzak, beranduago. Bale? Eta, horrela egiten dugu lana, bai? Horrela, eta horrekin lotu egiten dut ere hipermetodologia errukiaren terapiarekin. Eta bat egin dut, hemen nire eguneko prozesu hauetan, eta horri lotu egiten diot autoerrukia. Orduan importantea, sufritzen gaudenean, amabilidade horrekin, eta kontzientzia hori junartzen, eta horrekin bat egin da, prozesua eramangarriagoa da eta kontzienteagoa da. Korapioak askatzen dira, pixkanaka. Gorputzetik burura, esan duzu. Hori da. Claro. Hor, gorputza esan duzu, gorputzetik deskonektatuta gaude, normalian oso inkontzientea da. Orokorrean. Bai, orokorrean, bai. Badaude jende, pertsona batzuk berezkoa dutena. Eta gero ez da gehiago ikusten ditut nik. Gero ez da, kuriosoa da, gazteagoak, ez gazteenak, baina berrogei urteko pertsona, 30, tarte hortan, gorputzarekin kontzientzi gehiago, etortzen dira, bai, eta ikusten nahi naiz, askoz, prozesuak erreztu egiten du, eta sartzen dira lehenago, ez da, nahiko analfabetoa gea. Gorputzaren sensazioak sentitzeko, esaten dugu, hemen mina, bale, eta arreta jarri, eta nolakoa da mina hori, eta ez dakigu, ez? Ze koloria izango balduke, ze koloria du min horrek, bai? Edo arreta jartzen baldin badezu mugitu egiten da, edo, ez dakigu hitzak jartzen, sensazioai. Ez? Ez dakit mina izugarriak, kontraktura bat garatu arte, edo azaleko ez dakit zer, ez? Azaldu arte. Hori nahi nizun galdetu, ez da? Pentsatu, analfabetoekin, ez da? Pentsatuta, analfabeto emozionalak ere, baina gorputzarenak. Hor, zeintzuk baten batek ez dakien azadun, baina zer da hori doluarekin lotuko ez lituzken sintomak, ez da? Eta gainera jakinda ez dala arazo bat, dala informazioa emango digun elementu bat, ez da? Oso positiboa da begirada hori. Zeintzuk sintoma ikusi dituzue gorputzan? Dolu batek, gorputz baten, zer sortu aldu? Olan, ideia bat izateko jaiak? Bai, eske dena,
Hemen zerrenda bat jarri dezaket, a ber, inor izutu ez dadila, ez da? Esan nahi dut gorputza da mapa bat, zala, ez? Eta barruko organoen adierazle espazio bat, ez? Orduan, zer, sintomatologia muskulo-eskeletikotikan, arnasketakin lotuta daudela, azalarekin lotuta daudenak, bai, egia esan, buruko minak, eta gero, norbaitek esan dezake, ni doluan nago eta buruko mina dakat, bueno, ez izutzeko, zen hori ere bai, doluak, gehitu egiten da garen horri eta baita ere azaltzen dira, gaur ezke gorputza zelkampo de batalla, bale? Eta orduan azaltzen dira minoiek, baina dolu prozeso osasuntsu batean esan dezakegu, bale? Minoiek ere mugitu ingo dira eta jongo dira pairatzen eta ere zu oso konsientea zea horrengatik dela. Bale? Baina somatizazio batean ez. Orduan, noski gaixotu gaitezkela, bale? Oso ondo esan dezu, ez dela gaitza bat, bale? Baina gaixotu gaitezke, bale? Eta orduan somatizazio batean da, baina denbora luzera, jarraitzen dugu, ez dakit, azaleko erupzio batekin, buruko mina izugarria hola migrainak edo ez dakit kontrakturarekin edo etortzen danean garai bat eta hoi ariagotu eten dala eta ez dala pasatzen, bale? Lehenengo balidatu behar da mina fisikoa balidatu. Eta, bueno, igual badago arrazoiren bat horrei behiratzeko, ez da. Bigarrena, baita ere objektiboki behiratu behar, medikura joan behar du, ni beti esaten diet, analizi bat egin, behiratu zazu hau, bai, klaro, noski baietz, ez? Eta hala ere, jarraitzen badu, pues igual beste mapeo bat egin behar da, ez da. Baina, ere bai, fin izan behar geha honekin, zeren beti esaten da, bueno, bai, eta gira da, emozioa adierazten ez baldin bada, azaletik ateratzen da, bai. Badago alako ondorio bat, bai, ondorio bat. Baina dena ez da hola, beti, eunetik eunera. Ez nik hemen izan ditut kaso, adibidez minbiziarekin. Eta hau da gai bat... Arriskutzua egiteko, bai. Egoatzen nahiz hemen, pertsona bat, aspaldikoa. Bera minbizia zuen, neska gazte bat. Eta bere ama oso konsientea, gorputza lotura, ez? Emozioa, gorputza, mina, sofrimendua, eta bat gara, osea, egia da lotuta dagoela. Baina batzutan, klaro, errudun sentitu arazi dezakegun minbizia duen norbaiteri, hori esanez. Zure emozioekin sortu duzu. Eta hemen guatzen naiz behin batek hori esaten zion, nire amak esan dit hori, badakizu azarre, oso azarre esan zian, badakizu zer erantzun diot, ea zu izango zean nire minaren sortzaile. Tela marinera. Orduan, honekin ere bai izan behar oso errespetu handikin hurbildu behar geha eta oso erruketsua gure buruarekin. Osea, mimoz, bai, eta ere onartzen, gizakiok oso mentala gehala gaudela gizarte honetan, aipatu ezu kapitalista, beti sentitu arazten dizu gabezian, ez? Eta orduan, bueno, sentitzen dugula dela gure errua dela. Eta orduan, hori espazio bat sortu behar dugu gure pentsamendutan, gure gorputzean, gure emoziotan, mima hundiez, bale? Alduguna egiten dugula. Ta listo. Gehiegi eman gabe, bueltak eman gabe. Baina bai espazioa. Bizitzaren genialitatea niretzako da ez dagoela A eta B. Osea, A, B da.
bakoitzak egin behar duen bidea, ez da zuk esan duzuna, kontuz kulparekin. Bai, ate bat izan daitekena, bihurtu alduzu kulpa baten. Bai. Eta horia bi arazo dituzu. Bai. Sorrerakoa eta gero kulparena, baina ez dago egi bat izango zen, dana fisikoa da. Eta biharrena, dana emozionala da, eta zuk sortzen duzu zure gaixotasuna. Bueno, ez da, nire ustez. Claro, da, pertsonok gara oso simplifikatzaileak, eta ez dago, ez batian, ez bestian. Hor, navegatu egin behar da, eta bakoitzak bere bizitza aurkitu, eta bere zentzuak, eta bere askundea. Hau oso importantea, somatizazio eta hitz egiterakoan gero azaltzen da hau. Ai ama, ez nahi zaindu nahiko, edo bera itzan nahiko zaindu, edo ni sortu arazi diot mesakit brote hau, edo bai, baino hori kontutan izan da, guregan azaltzen danean, importantea da galdera hori egitea, gorputzak zer esaten diten. Zer esaten dit. Arreta. Eta batez begustatu zaita asko esatea, babesten ari da. Bai. Orduan, positibotik behiratzea zerbait, bale, gero arazoa sortzen du, baina babesa da, naiz eta gero arazo bat sortu, baina babes bada. Aber, nun dagoen hor, nire indarra babesteko. Bai, guztiz, gorputza gure alde dago, alduen egiten du. Gero gu, zer nolako baliabide kontestua jartzen diogun, beste gauza bada, baina gorputza beti dago gure alde. Beti, eta informazioa ematen digu. Orduan, ni hemen, etxean gatzontzia daukagun bezala jartzen dula hor gatza. Bai, jarri beharko genduke pegatina bat arreta. Eta hartu eta bota gainetik alako zea. Eta ni hau esaten nahi naiz, ni gogorazteko, zeren nire burua, gogorazteko. Ez da konturatzeko, importantea da, gorputza beti dago gure alde. Beti. Eta gero humanoa gara eta astu egiten zaigu. Hori da, tengabe bizitza horretan. Mendikan gora, lepotik gora, klak, lako disekzio batean. Ez da, baita ere gara honetan gaude, gizakien evoluzioan, konsientziare, evoluzionatu inda, baina, gaude konsientzia razional honetan. Ez da joan behar dugu bezalako konsientzia integratibo batera, ez da aruntzuaz, ez? Baina tokatu gara hau, eta oso razionala, eta importantea da, razionamendua, noskiz baietz. Eskerrak horreri ere? Eskerrak. Baina disekzionatuta bizigia. Lepotikan gora, eta gorputza. Beste bat izango bazan bezala. Eta hasten garenean gorputzako kontzientzia hori hartzen, aldaketak sortzen dira, gure bizitzan, guztiz. Horrek esan duzun horrek balio du dolu natural baterako eta dolu patologiko baterako. Bai, guk ez dugu patologitaz hitz egiten. Ez duzu hitz egiten dolu patologikoa ez dugu hitz egiten, bai dolu komplejua. Komplejua. Bai, eta... Bai, orain badauka beste terminologi konkreto bat, dolu, nola esaten da, dolu prolongado, erderaz, bale? Eta da orain diagnostikoa horrela, dolu komplejoari, dolu prolongado, euskaraz zakin nola luzako, zakin nola esango zan. Bai, baina patologikoa ez, prozeso natural bada. Hitzak ere bere importantzia. Leno, aipatu duguna, gaitezke, gaixotu gaitezke, baina ez da patologikoa. Gure modeloan, gure modeloan. Hor galdetzera, irtetzen zaidana galdetzea, pertsona batek, hori izan dugu, gorputzak seinaleak emango ditu, dolua pasatzen, observatzen bada, gorputza ari da hitz egiten. Noiz dakigu laguntza eskatu behar dugula? Noiz izango zen duken, zein izan daiteke klak egiten duena, ostras, eskatu egin behar du laguntza, ze hau bakarrik prozesu naturala dela jakinda, bakarrik ezin dut, edo oba ez, ze ezin dut, ez nuke zengo ezin dut, denok egiten dugu, aurreko generazioek egin duten bezala, ez da? Baina... Oain zaipatu ezo. Norbera konturatzen da. Nire esperientzia hori da. Ez nuke jarriko listado bat, baina, badaude salbuespen bat, badaude indikadore importanteak,
baina igual jendeak ez du laguntza eskatzen, naiz eta indikadore horiek izan, amaitu gabeko, intensidadea. Orduan, izango zen, amaitu gabeko erru bat, amaitu gabeko, ez dakit, irrealitate bat. Ni jarriko nuke amaitu gabeko sintomatologia guztiai, baina amaitu gabekoak, aurretik. Eta suizidatzeko ideazioa, hor baldin badabil, gora eta bera, aldatu gabe, zen ideazioa suizida oso arrunta da, alako sufrimendu akutu batean zaudenean, baina beste gauza bat, horrekin lotara joan eta horrekin jaikitzea. Bale, ulertzea zu? Orduan, amaitu gabeko sensazio, emozio, pentsamendu horiek, hor daudenean alako zurrunbilo baten, rumiazio baten, eta ja ikusten duzu zure bizitzarekin, hori kalte, mugatua eta isolamendu batean erortzen zehala, amaitu gabekoa, bale? Orduan, baina zuk oso ondo esan duzu, hogan laguntza askatu beharko nuke, hori da seinalea. Vale? Baina aipatu ditudan guzti hauek batzutan bildurragatik, ez jakinengatik, edo lotxagatik, edo energi gutxi ere dakazu, eta orduan autosaboteadorea hor dago, ez? Horrati betien errukeakin lan aitet. Igual luzatzen da egoera, bale? Eta, igual ingreso bat bukatzen duzu, bale? Baina, gehienak konturatzen gea, eta esaten dugu laguntza eskatu behar dut, bale? Baina baita ere aipatu behar da, gehienak badakigula. Lehen esan duzu, daki jakin, edo jakin igual ez da hitza, baina badago jakinduri natural bat gugan, gizakiok, sarea behar dugu, hori bai, bale? Gertuko sare bat, nekatu egiten ez dana, zere gure prozesua gurea da, gizarteak jartzen dizu muga bat, urte bete, eta hori ja jartzen badi baizu asko da, eta hori, ez hola, badakigu ezetz. Orduan, iraundu egiten duten apoioak baldin badituzu, epaitu gabekoak, eta pazientzekin, eta maitasun handikien, prozesuak egiten ditugu. Noski baietz. Ederra. Esaldi hori ja oso positiboa da. Gauza positibo asko esan dituzu, Doluaz hitz egitera. Nola ez. Eske prozeso natural bada. Ez dakit, gaiztotzea hori edo demonizatzea edo ez da hola. Keba. Esango zenduke, gehituko zenduke, zerbait dolua eta gorputzari buruz, galdetu ez dizudana, zerbait... Kaso egitea, seinalei. Kaso egitea. Arreta. Simpleki. Ez aurrutiago joan behar. Konturatzea eta ez utzi pasatzen. Galdetzea gorputzari. Lehen aipatu dut, baina igual azpimarratu nahi dut hori. Zerk erakusten dit gorputzak. Galdera hori egiteko badago metodologia edo olako klabe batzuk norberak egiteko? Fiskat ikasten joateko, nola egin galdera hori sorbaldako min bat edo azaleko... Bai, galdera sentitzen dugunean gorputzean, batzuk besarkatzen dira, beste batzuk leundu, bai, gorputzatu. Beti da kontzientziaren praktika bat. Arnastu, bai. Baina, bai, gatzontzia aldatu hitza eta jarri arreta. Hori, gehituko nuke. Eta, aipatu duzu errukiaren metodologia, meditazioa erabiliz egiten duzuna. Ja hor galdetu egingo dizut. Nengoen gorputzera, baina ja gehiago esandakoak esan da. Gero daude praktikak jogarena, eta gorputzarekin arreta jartzen baldin badezu. Nahikoa, bai barkatu. Ez, baina ondo. Azaldu aldi guzu pizkaten zer dan? Ipirrekin batera egiten duzun meditazio errukitzua edo teknika errukitzu hori? Igual
hori beste podcast baterako, errukiana, interesgarria da. Errukiana, errukia hitza berez, bale? Ez naiz luzatuko, orain, baino igual desmitifikatu behar da. Bale? Pensatzen dugu dela pena, nahi batek hemen esaten zian, ni nire buruarekin pena, nik hori ez den nahi. Ez da hori. Ez? Da, baita ere prozeso bada, bai? Besteekiko badakigu, modu natural batean errukitsuak izatea, hau da, sufrimenduaren aurrian, sentitzen dugun mugimendu hori, lekukotzat hartzen dugun sufrimendu hori, bai, ikusten dugunean, pairatzeko, bale? Edo prebentzioa egiteko, bai? Eta horrek eramaten zaitu mugimendu bat egitea, bai? Eta hori maitatzen dugun jendearekin, ez? Zure alaba erortzen da lurrera mina eta bueno, ondo zaude, galdetzen dugu, aurreratzen gea eta saiatzen gea, ondo dagoen, ikusteko, bale? Hoi da mugimendu bat, bale? Bueno, baino gure buruarekin oso autoexigentea orokorrean eta oso autokritikuak. Eta orduan autoerrukia da gure alde egotea, hori esango nuke, hitz batean. Gure alde egotea, ez dela egozentrismoa, ez da berekoia izatea, da laguna gure barruan. Utzi pasatzen. Eta sufritzen zaudenean nola tratatzen zea. Ez dugu gure burua kaltetu behar hobeto egoteko. Bai? Eta orduan, hori dolu prozesuan babesa eta hitz egiten eta ez negazio eta hitz egitean, horrek egiten duelako pak bat, aurrean daukadan pertsonak hartzen du kontzientzia, bale, orduan egiten nahi naizen hau, da ni babesteko, nire alde dago, ez? Eta beldurra dakat, nire alde dago beldurra. Nire alde, zer erakutsi nahi dizu beldurra, nun sentitzen dezu beldurra, hemen, gorputzean, nun sentitzen dezu, hemen petxuan, sabelean, arreta jarri, zer esaten dizu. Bale, eta indagazio bat egiten dugu, baina beti kontutan gure alde egoten. Eta horrek perspektiba aldatzen du. Ez erro. Jarraituko nuke galderak eta galderak egiten, ez? Ariak daude edo nun, baina, bueno, hor, ez? Dosi txiki baten sartuko dugu, egongo gara berriro ere, beste, egiten badizu, zure agenda okupatu honetan olako tartetxu bat, behintzat. Gustara. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzun, elkarrizketa honetan. Ondo dago horrela, eskertza. Eskerrik asko. Neuri ere, bai. Ikusteagatik bueltan ere. Bai, eskusa ederra izan da, ikusteko. Eta espazio kontzientea usortzeagatik nere. Mila esker. Zuri, zaskun eskerrik asko benetan, bihotzez. Horrekin, datorren bi aste barro ikusiko gara, eta bitartean, betiko esaten dugu bezala ondo bizi, eta hil arte bizi.